Bueno, orain ikusiko dugu mugimenduak nola markatzen dian zenbakien lerroan, bale? Lehenengo, hemen daukagu 2 gehi 4 eragiketa, jakin behar dugu nondik hasi behar gean, bale? 2 zenbakia aurrean ikurrik ez baldin badauka ere, gu badakigu horrek esan nahi dula 2 positiboa dala, bale? 2 positiboa da, eta negatiboa danean idatzita egon behar du bai edo bai. Bale? Orduan, 2 zenbakian kolokatzen naiz, eta egin behar dut mugimendu bat, gehi 4 adierazten duna, zer da? Egin behar detela eskuinera edo aurrera 4 posizio, bale? Hau da 4 salto. Hau da, 2 zenbakian kolokatuko naiz, 2 positiboan, eta mugituko naiz 4 posizio, 1, 2, 3 eta 4 posizio, eskuinerantz edo aurrerantz. Ze zenbakira iritsiko naiz? Iritsiko naiz 6 zenbakira. Eta 6 zenbaki hori da positiboa, bale? Gehi 6 edo 6. Ez degulako idazten, bale? Ikur hori ez da beharrezkoa idaztea. Orain nago 2 zenbakian, berriro ere, positiboan, baina esaten dian mugimendua da, -4, hau da, ezkerrera, mugitu behar naiz 4 posizio. 1, 2, 3 eta 4. Eta nora iritsiko naiz? Iristen naiz -2 zenbakira. Eta hori da nire erantzuna, -2 zenbakia. Bale? Bale, orain nago -2 zenbakian. Bale? Nire abia puntua -2 zenbakia izango da. Eta mugitu behar naiz 4 posizio, eskuinera edo aurrera. Bale? Bueno, batzuk gezia jartzen dute mugimendu bakoitzean, baina erresagoa da bukaeran bakarrik adieraztea mugimendua eskuinerantz edo aurrerantz izan dela, 2 zenbakira iristen naiz, 2 zenbaki hori positiboa da, bale? Ez diogu ikurri jartzen. Hemen, berriro ere, gehi 4 egin dut, eta 2 zenbaki positibora iritsi naiz. Orain, -2 zenbakian nago, eta ezkerrera egin behar ditut, 1, 2, 3, 4 posizio, eta iristen naiz -6 zenbakira, negatiboa. Bale? Eta horrela erabiltzen da, zenbakien lerroa, zenbaki osoen arteko batuketak eta kenketak egiteko.